want some, don't come unprepared. I'll be there, but when I leave there, better be a household name. Weatherman telling us it ain't gonna rain. So now we sitting in a drop top soaking wet. In a silk suit trying not to sweat. Hit somersaults without the net. But this be the year that we won't forget. 1999. And a remedy, anything goes. Be what you wanna be. Won't get you no consequences. To giving for living the fences. Too high to jump in jail. Too low to dig, I might just touch hell. Get a life now they on sale. Then I might catch what's fail. Gabon deizuela guztioi eta gaur hiztegi kontuekin gatozkizue zerrote da Nakba. Hondamendia du esan nahi eta azken 75 urte hauetan palestinarrek jasan dutenari deritzo. Trace its own, did you ever think of pimp rock a microphone like that there? Why? We still stay street. Big things happen every time we meet. Like a track team, crash ain't dying to geek. Eta nobedederik ez, zoritxarrez. Izan ere, Palestinako auziak lehen lerroan segitzen du milaka dira hildakoak eta oraindik ere milaka izango dira erbesteratuak eta bomba azpian hiltzekotan daudenak. Gauzak honela, baita Euskal Herrian ere mobilizazioak han eta hemen, eta aipatu genizuen Hiriburuzarrean Iruñean egindako gaubela, azken ordutako albistea Hiriburutakoa, lantokietakoa izango dena, eta besteak beste Bilbon egindako mobilizazioa. Eta bertan, seinalatzen hasiak diren enpresa azpiegitura, hotel kate eta hainbat merkatuko marka. Izan ere, asko dira, oraindik ere, babesa eskaintzen diotenak, une horretan Gazako zerrendan gauzatzen ari den genozide horren ardura duen gobernuari dagokionean behintzat. Hainbat dira baina, bai hedabide, bai akademia, bai ikasle mugimendu, eta horren adibide dugu gainera, hain zuzen ere Ameriketako Estatu Batuetan gertatzen ari dena. Ikusi bestela, kazetari honek nola egin dien planto gainerako solaskide eta baita aurkezlari berari ere. Moreover, peers, if you're going to say what Israel's doing is a response to October 7th, then could October 7th perhaps have been a response to what Israel's been doing to Palestinians, which nobody was covering on October 4th or October 5th or October 6th? What I hear here is no empathy for people undergoing a genocide. And I'm sitting here and you're asking me to condemn people who are fighting for their survival.
Rania Kalek kazetari estatu batuarraren hitzak dira horiek, eta aizue, hazen olako irakurketa, ze badirudi halako gertakari soil hauek alde batera utzi behar direla, baina akaso supremazia zuriarekin zerikusi zuzena duen sistema da sistema sionista, eta inondik inora ez dira ez halako adierazpenak antisemitak. Gauzak honela, eta eztabaidarik falta ez dela ikusita, adorea kazetari honek erakutsi duena. I don't condemn Palestinian armed resistance Aizate groups, sintonia just like I sartzen, wouldn't ez? condemn slaves shooting at their plantation masters. Apparently, Wow. Okay. a lot of you would. I That wouldn't is actually, condemn I got to Nat tell Turner's you, rebellion. I Rania, wouldn't I have to condemn tell you, Geronimo. I wouldn't condemn the Rania. Irish fighting Eta alakoetan badakizue auspo pixka bat, arnaz pixka bat, oxigeno pixka bat ere behar dugula, eta horretarako gainera analisiaren tartea itzakia ezin hobea izaten da, eta horri ekiteko ikusten duzue girotzea gogoko dugula, eta egunotan tentazioari ezin eutxi, egia da Urduñako mojen auziarekin bagabiltzala. Erritmo bizian, zer esango dugu, Maialen hortxe zaude bestalean zaude noski baietz. Nola ikusten duzu Urduñako auzi hau bada ertz hainbatetatik heltzekoa, badakit ez dugula nahikoa tarterik, ikerketa sakonagoak ere beharrezkoak direla, baina tartean kokteleria txapeldun bat, ustez besteak beste halako operazio urbanistiko bat, Bilboko gotzaingo alde batetik, ultra eskuindar katolikoak bestetik, zaila da hemen pista argi bat jarraitzea, Instagram kontuak bintzat ez digu asko argitu, bidea. Kaixo, Gamon, bai, denetarik dago, ez? Azkenean badaukagu batzuk esan duzun moduan, ez? Operazio urbanistikoa, gero bai, sektari buruzko edo ultrakatolizismoari buruzko, ez? Posturak ere, ez? Eta eurak, bueno, monja horiek Papa Francisco hori, ez? Hereje eta usurpatzailea deitu diote, azkenean horrelako elizaren barruan, horrelako hitzak entzutea euren artean, ez? Ikaragarrizkoa izan da, ez? Eta barruan ezak zelan hartu dituzten, ez? Baina esaten ari direnez, elizako iturri asko, monja horiek engainatuta daude, ez? Eta azkenean sekta baten atzean dagoen epaile modukoa, ja ez da elizan sartuta, baina El Palmar de Troyako sektaren barruan, hor murgilduta egon daitezke eta behar bada, horiei engainatu die, justo gauza hauek esateko eta karta hori bidaltzeko. Dakigu zer pasako den, baina denetarik dago eta azkenean, gertutik jarraituko dugu, ze azkenean interesgarria da, ez? Azkenean badakigu, eliza oso hermetikoa dela, eta oso zaila dela benetan jakitzea zer motatako iritziak eta zer motatako, zer gertatzen den hor barruan. Edo nola ere 3 puntako ertzak gutxienez baditu, iruzkina egiten hasita, segituko dugu kontu honi buruz, ia da, ultrakatolizismoa teioka dugula, akaso Europan mendebaldean hain ohiko etzen hori, honezkero etxeko atarian dugula, segiko diogu, baina erligiozari garela goazen legebiltzarraz, Urkulluren agintaldiaren amaiera honetaz aritzera, Gasteizko Ganbera, 50 urte bataz beste, emakumeen ordezkaritza nabarmenagoa, Bakortxo Tejeria, berriz ere bertako buru, badirudi gauza batzuk ez direla aldatuko ez da, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, sukalde lanetan, Euskal Herria Bildu beso zabalik, baina zer demontre gertatzen da, zergatik guri hitzik ere ez, ezakit, iruzkin labur bat badugu kontu honi buruz, Maialen. Bai, labur eta luzea, ere, azkenean, ez dute esan eskadalez, eta, handu ezak zeo zer hitz egin da negoziazio horiei buruz, ez? Doazela, ez? Baina, handu ezak badakigu, otxandan horien ronda ez diola kasurik egingo, eta naiz eta EH Bildu saiatu eurak, ikusita, ez dutela deirik jaso, eurak deiak egiten, badakigu azkenean, Paradalesetan duezaren arteko negoziazioak izango direla, eta EAJ eta PSE banatuko dituztela, eserleku guztiak, ez? Aldaketa bilkez, ez? Azkenean parlamentua badakigu, emakumeak izan da ere, ez dela aldaketa handik somatzen, ez da. Segituko dugu Gasteizko Ganbera horri begira, ziur zer esan emango duen ganbera izango delako, ez dakigu
zer nolako giroa izango den Kataluniari buruz hitz egin aurretik pare bat aipu bagenituen argitalpenei begira jarreta gainera. Ustelkeria kasuen zantzuak bazeudela, ez zeudela, nola dago kontua Urkulluren exekutiboari eragiten dion auzibide bat artean egon badagoelako, zer dakigu honi buruz? Bai, azkenean bakigu etikaren komisioaren ardurapean dagoen hainbat kasu egon dira, baina gehienak artxibatutak izan dira, ez? Oso zaila da gobernuan bertan dagoen karguen artean investigazio bat zabaltzea, nik uste dut ez gero jakingo dugula zer gertatuko den, ez? Baina justament gertatzen dena da, azkenean adjudikazio batzuk egon direla, eta adjudikazio horiek ez direla etikoki eruen, ez? Ze adjudikazioetaz ari gara, Maialen? Etikaren komisioan barruan zegoen enpresa batzuekin. Hau da, etikaren komisioan enpresa batzu kontratatu behar zituzten, eta behar bada kontratazio horik edo adjudikazio horik ez ziren era oso garbian egin, eta hor dago arazoa, ez? Baina azkenean hau investigatzen baldin bada eta kausa artxibaturik geratzen baldin bada, zer gertatzen da, esebe, ez? Eta horregatik nik uste dut gauza hauek denborarekin aztertu beharreko direla eta jarraipen bat duten. Azkenean, nahiz eta epaitegiak euren lan egin, badakigu politika arlotan oso zaila dela hilo batetik tiratzea eta azkenean mamia ataratzea hortik. Gauza bat eta beste, lizentziak ere albiste ditugu Bilbo handi horretan. Zorrozako isuri hauekin zer demontre gertatzen ari da? Akaso, oraindik ere, etxe atarian, bat baina gehiagok, osasunaren aurka zuzenan dijoazen enpresak edukitzea, ez dakite, nola ikusten duzu kontua? Ze aurre ikuspen egin dezakegu? Ikusten ari dena da, zerbait gertatzen ari dela, ez? Eta nahiz eta hainbeste denbora enpresa hauen atzetik egon gehien batez asoziazioak eta bai hiritarrak eta ez ziudadanoak azkenean jaten dira enpresa hauen aurka eta hauek salatzen dituzte eta azkenean ez bada epaiketa zuzen bat jarraitzen eta investigazio bat egiten, zer gertatzen da, isuriketak eta lixibatuak berriz isuri egingo diela, ez? Eta ez debez lortu ezinik, ez? Eta azkenean kontaminazioa eta enpresa handi hauetan hori gertatzen da. Nik uste dut, batzutan konbeni dela enpresa horiek gertutik jarraitzea eta ikustea ea konpromesu guztiak betetzen dituzten eta konpromesu horiek bai mediamentalak eta bai lizentziadunak guztiz betetzea, ez? Eta azkenean gertutik jarraitzea eta ez pasatzea olako gauzak nahiz eta enpresa oso handia izan edo kontaktuak izan bai gobernutan eta bai udaletan. Ikusteke, Pradalesen exekutiboak ez du lan faltarik izango, Nafarro aldera despistatutako Gipuzkoako kontu batzuk badaudelako, auzibideak baita Madril aldera heldu direnak, erraustegiaren kontuak, bada aldaketa klimatikoaz harago, bestelako azpiegitura batzuen aldeko apostu egiteko garaia, ikusteke ea legegintzaldiak zer dakarren. Legegintzaldiez ari garela, goazen Katalunia aldera, berreskuratu dezagun erritmoa, ze hemen ere, ez dago aspertzeko betarik. Estic farta i me'n vas de viure de Catalunya. Moltes felicitats. Alguna pregunta més? Hòstia, perdoni. Rebut policia local, anem cap allà. Vaya patacasso! És una merda. Ara la tenim més petita. Eta barkatuko digute, alguna pregunta meseko lankideek, halako gauza ederrak eginda nolatan ez eman edapena, iturria jarrita noski baietz, ikus dezakegu alderdi sozialistak, Juntzek, Eskerra Republikanak edo bestela esan da. Ez dakigu hila ala Sánchez, Puigdemont eta ene bada. Eskerra Republikanaren krisia, berrikuntza, ataka, zer nola ikusten duzu kontua Euskal Herritik Kataluniara begira jarrita, Maialen, ze egia da, ez dakit garai berriak ate joka egon daitezkela, Puigdemont ikusiko ote dugu, berriz ere Generalitataren buru eta Sánchez Moncloan elkarri nolabait eutxita, nola dago kontua. Puigdemont eta ene bada,
Eskerra Republikanaren, krisia, berrikuntza, ataka, zer nola ikusten duzu kontua Euskal Herritik Kataluniara begira jarrita Maialen, ze egia da, ez dakit garai berriak ate joka egon daitezkela, Puigdemont ikusiko ote dugu, berriz ere Generalitataren buru eta Sánchez Moncloan elkarri nolabait eutxita, nola dago kontua? Azkenean Puigdemont ez saiatuko da, ez? Eta egia da, influentzia handia daukola bai Madrilen eta baita Pedro Sánchezen gobernuan. Azkenean badakigu nordan Puigdemont eta zertarako, gertatu zen amnistiarena eta indultuena. Baina alata bez, hauteskundeak irabazita oso txarra izango lidioke bere irudiarentzat, ez? Orain Puigdemonti boterea uztea, ez? Eta azkenean nik uste dut, Ezkerrarekin behar da akordio batera helduko da, RC bai oposizioan jarriko dela, baina alatabe ez komunsekin lortuko duela nahikoa parlamentera heltzeko, ez? Eta gero ikusiko dugu zer nolako karrera ukiko dugun Puigdemont, ze azkenean bera esan zuen ez batzuela irabazten, politika lehengo lerrotik joango zela, ez? Eta hor dago nik uste gakoa. Ez dakit zerren truke Puigdemont alde batera jarriko dan, baina bai uste dut azkenean hila izango dela presidente. Ikusteke, eta eskuinaren gorakada horretan akaso, Kataluniako Errepublika ere, Europako gainerako estatuen pare jarri da, bertako eskuina ere baduelako honezkero tira. Ene bada, eskuin muturrak eta oroar fundamentalistek zenolako dantza jarri duten azken aldian, eta erremorik etzaigu falta ez noski baietz. Maialen, segituko dugu jarraipena emanez, Maialen Ferreira, mila esker, beste behin ere geurean izatagatik Gabon pasa. Eskerrik asko zuei, Gabon. Egin behar dira estatuak, egin behar dira pelikulak, egin behar dira dokumentalak. Leku batetik ezpada bestetik jendearen gana iristeko. Alaxe garelako askotan emakumeak ikusezinak eta zer esan espetxean, frankismoan, ultraerligiosoen menpean, torturapean eta azkenik eriotzean lurpean. Ziur Zornotzako ikastetxetik, Karmelotik igarotako askok eta askok ez dutela jakingo bertan zer gertatu zen duela, ez hainbeste denbora. Tira, guzti hau ikusgarri egin eta emakumeon memoria historikoa berreskuratzeko azenolako lana egin dutena eta egunotan honezkero aurkezten hasiko dena ikusezinak. Zornotzako espetxeko emakumeek pairatu zutena pantailaldian. Ez galdu. Espetxe horretan asko sufritu genuen. Eta emakume asko hil egin ziren. Mujer muy peligrosa. Hau izan zen beren dignidadien presioa, ez da. Egin behar zirela menderatu, otxandu, erregimenaren aldeko pertsona egin. Amorebieta, prisión, donde encierran las mujeres. Asko ez da esan Amorebietan tabu bezala. Ez da hitz egin horretaz. Emakumen historia izan zelako. Eta emakumen historiak inoiz ez dira garrantzitsuak izan. Que va. Mientras estudiábamos la fosa, aparece la foto del patio de la cárcel de Amorebieta, donde había al menos 20 mujeres de tembleque, y la conexión entre ambos está muy clara. Umeak zeuskaten amek, beldur gehiago zeukaten. Y nos llevaba porque le dábamos seguridad. Toda su vida la pasó con miedo. Logikoena da, hemen, hilerri honetan egotea. Esnatu eta hilerri hortan. Si supierais que yo, con 18 meses, estaba ahí. Disfrutar de esto, que es una maravilla, que sea un colegio de niños y que lo lleváis muy grabado en el corazón. Pelikulak egin behar dira, dokumentalak. Leku batetik ezpada bestetik jendearen gana iristeko.
Badakigu bai erritmo aldaketa latzak izaten direla batzuetan, baina ordu erdian guztia kontatzeko betarik ez dugunez, ziur euskaraz aritzeagatik eta emakumea ahaldundu izateagatik izango zirela espetxean asko eta asko garai ilun horietan, hain gertu ditugun garai ilun horietan. Erritmoen baitan, bagatoz gaur egunera, euskaraz bizi eta erritmo bizian gainera eta ahaldunduta noski baietz. Herriurratxe atzean utzi berri dugu eta Teioka berriz, ibilaldia Bizkaian segitzen dugu beraz. Ikasi dugun itzalean argazari txiki batzuk biltzen ditu. Gu kulturgileak, sortzaileak, artistak zaintzea. Ze askotan sentitzen dut puntu pixkan tristea jartzea, baina askotan gure lan baldintzak ez dira onenak eta denon artean baloratu dezagun gure lana. Kulturak egin gintuen, kulturak egiten gaitu eta kulturak egingo gaitu. Eskerrik asko. Ibaiatik itsasora, Palestina gora. Desde el río hasta el mar, Palestina libre. Iruñeko Zentral Laretoko sari emate ekitaldia izan ere Euskal Herriko Musika Bulegoak aurtengo sari ematea eman du eta esango dizugu publikoaren sariduna gainera emakume sortzaileak izan direla eta horiekin batera beste hainbat eta hainbat. Maite Arroita Jauregik esandako horiek izenpetzen ditugu, oraintxe bertan noski baietz bestelako baldintzak duinagoak behar ditugulako denok eta baita kultur munduan eta komunikazio munduan gabiltzanok ere. Tira, hauxe bera izenpetuta eta Palestinaren alde Disketxeko erretiratuek esandakoekin bat egina zen noski baietz, esango dizugu besteak beste, hainbat izan zirela Barta esarituak, Hiriburu Zaharrean, Iruñean eta horien artean Janus Lester, Zetak nola ez, eta Irati filmaren soinuan da besteak beste, baita
ibilbedi ere, eta izue, Iruñan zentralen izandako serie batean egindako zuzeneko eder honekin, gaurkoz adio esango dizuegu, ez baituzu ezagutzen, sakatu, googleatu, aurkitu, ibilbedi, zuek ere bai, bihar badakizue asteburari begira lantalde osoarekin, hementxe kolpez kolpen izango baituzuela, eta aste barruan berriz badakizue hementxe egunero bezalaxe, kolpez kolpe antenatik. Mila esker gabon pasa.